Bai, eman dizu. Bai, zuloti. Venga, oso ongi, jarri txupete eta jarri segurua. Eta sare atzera, bale? Jarrian sare atzean hobeto, bai? Besoa, segi. Ez dakit ez dut ikusi. Jarri txupetea, jarri segurua, sare atzera. Txupetea eta segurua. Ez dut ikusten, a ber. Ander, hor Vale, Hilda. Vale, segi, Grisa, segi. Venga, hortik atea barzarete, venga, ba. Bueno, bat, bi eta hiru esaten dudanean, dana lekuz mugitu berzarete. Bat, bi eta hiru mugitu dana, mugitu. Vale, amaitu da jokua. Amaitu da jokua. Jarri txupetea, jarri seguroak. Hiru puntu Grisentzat. Ba, ez, Grisentzat.